Bueno, kaixo ni joan naiz, Saizar Sabatekin nator. Eta, jakina bezala digitalizazioa garrantzia handia hartu du eta bai online salmentak eta bai internet bidezko salmenta puntu guztik. Eta, gertuago hau, lehenengo fasean bono guzti hauek oso ondo funtzionatu zuten gure etxean. Eta aukera hona iruditu zaigu plataforma bera aprobetxatu eta, salto hau emateko. Gure kasuan nirenekin bilduta nago, eta idegu pixka bat erakutsi azkenean gure etxean zer eskaintza dagoen. Eta egia sorpresak izatea, pentsatze denok ezagutzen dela gure etxea eta dena ezaguna dela, baina beti dago sorpresa bat eta beti dago zerbait erakusteko jendeak beste ezagutzen ez duen zerbitzu bat edo produktu bat. Orduan, indeuna da katalogo bat prestatu, bai produktukin eta bai eskekizun zerbitzukin. Eta, pixkanaka joan gara ikusten dazkagun berrikuntzak edo dazkagun eskaintzak momentu bakoitzean, eta, baita ere aukera hona da online salmenta gauzatzeko. Orduan, pixkanaka joan gara eta joan gara berritzen da hobetzen. Baina, nik uste eta aukera hona dara etxe bakoitzan erakuste joi, erakusteko bakoitza bere etxean zer dakan, da zer dakan eskaintzeko herritar guztirik. Osea, gure aldetik amintzat, proiektu politik izan. Nik ere esateko, Lizardi liburu dendatzenaka, ireki naiz. Esateko gertuago plataformakin benetan oso guzta gaude. Eta ere bai, azpimarratu dezake igual, konturatu naiz, konfinamentu honetan, jendeak igual lagunak galdetzen dula herrian, daukazuen liburua eta gero beste toki baten behiratu. Baina, honekin zigita oso guzta gaude, eta, nire begiz esanik ezita da, eta, aprobetxatuko dugu ondo. Ni uste azkenean, egia da udala guirak eta guilago ez baliabidea jarri dute, baina proiektu honen protagonistak beraiek dira, eta benetan beraiek sinistu behar dute proiektua daukan potentzialidadean. Uste, momentu baten ez Joanak esan du, benetan askotan ez dugula igual ezagutzen zer daukagun herrian, eta zuzen ere erakuslei honen bidez eta nik eta gehienek parte hartuko balute izango da eskaparate bat, benetan erakusteko zer daukagun herri honek zer eskaintzen dien bere herritarrei eta herritarrak ez direnentzako ere noski, eta pixka direnek esan duen bezala guretzako aukera bada, baliatu beharko den guztiok baliatu beharko genuken aukera bada, guztion aterpe eta eskaparate izango den proiektu baten aldetik, elkarlanak dakan indarretik gainera, baina uste honek oraindik eta herriago egiten gaitula, eta beraz, dei bat orain arte ez daudenak, daudenak mantentzera, uste dut dugula, eta ez daudenak parte hartzea, ez? Eta igual ez dugu esan, baina, hau da nahi ametzarekin egiten ari gara, aurrez ere, eta, nahiko genuke orain, mirenek informazio guztia, eta egiten ari den lanketarekin informazio mordoska handia daukagunean ja bolkatu, eta albalimada iraiaren hasieran, gure Santa Isabel, ez guiztuko referentzia, fetxa horietan martxan daukagun, eta udara honek martxartze bali badu, herritikan ere ekarpen bat egiteko aukeraetan izatea, hori da